kontzeptuetara itzulita ez, ahozkotasuna hizkuntzaren kalitateak eta horre komunikazioaren arrakastan daukan esan nahia, garrantzia jakin da. Orain begiratu diezaigun egoera soziolinguistiko konkretu bati, lenguaren bidetik, neurri handi batean, eremu ez euskaldunei begiratu diezaigun, nola egin hizkuntzaren irakaskuntza bat, erabileran oinarritzen den hizkuntzaren irakaskuntza bat, eremu soziolinguistiko erdaldunetan. LH-ko esperientzia dakartzate beraz, muskizko esperientziak eta barakaldoko esperientziak, berbalapiko egitasmoaren barruan, lehen hezkuntzan ahozkoan eragiteko egitasmo bat, bana, karriko dute, batetik muskizko ikastolati, Xabier Kabode Bilak eta Xabier Villanuebak, eta bestetik Agaida Larrazabalek ere bai, Rontegi, aurre eta lehen hezkuntzako ikastetxetik, barakaldotik beraz, datuzela beraz, hirurak. Berbalapiko. Zain horra hasiko den, zuzen hori, atrila utzi bat ez dut, ezta? Ez, lasai. Ikusitan nola egin duten, gube bai. Mensailena hori da, ez? Nola, non kokatu. Bueno, egunon, Ibanek esan bezala, Berbalapiko proiektua zer den azalduko dugu. Hiru gara, zu Xabier zara, ezta? Bai. Agaida Barakaldoko Aguntegi ikastetxeko irakaslea da, eta Xabier Biok... Tokaioak hemen. Tokaioak Muskizko ikastolako irakasle. Bueno, Berbalapiko proiektuaren azalpena egiteko, lehenengoz proiektuaren deskripzio orokorra egingo dugu. Gero proiektuan erabiltzen ditugun bi metodologiak azalduko ditugu umeekin nola egiten diren, batetik hizkuntza agutinak eta bestetik sekuentzia didaktikoak, eta gero amaieran proiektuan zehar atera ditugun zenbait ondorio eta emaitzak ere azalduko ditugu. Motzean esan da, Berbalapiko da ahozko hizkuntzan, hizkuntzaren erabileran eta kompetentzian eragiteko programa bat. Aholkularitza soziolinguistika klusterrak egin du eta Mondragon Unibertsitateko UESIrekin batera. Ikerketa programa bat ere bada, hau da, umeekin implementatzen diren dinamikek ze ondorio dauzkaten ikertu nahi izan dute, eta ikertu nahi zuten testuinguru erabat erdaldunetako ikastetxetan. Eta horretarako, guri eskaini ziguten, Barakaldoko Aguntegi ikastetxea, Barakaldo Bilbo inguruan dago, 1.000 biztanle baino gehiago, eta Muskizko ikastolan, Muskizen, Kantabriatik 2 kilometrotara, 7.000 biztanle inguru, Biok ikastetxe publikoa gara. Hiru ziren proiektuak hasieran zituen helburuak, batetik esan bezala, eremu ez euskaldunetako lehen hezkuntzako ikasleen euskarazko ahozko hizkuntzan aurrerapenak eragitea eremu akademikoan, eta esango nuke, helburuak barne laburbiltzen dituela ondo zeintzu diren proiektuaren gakoak. Hau da, proiektuak kokatuta dago lehen hezkuntzan, kokatuta dago eremu erabat erdaldunetan, eta ardatza da erabilera, baina erabilera eremu akademikoan. Hau da, hau ez da programa bat kanpoan, kalean, patioan, jolastokian ematen den erabilera handitzera zuzendutako programa bat. Baizik eta ikasgelan, ikaslekin, gaitasuna handitzera zuzendutako zerbait. Beste helburu bat zen irakasleak formatzea, ahozko kompetentziaren kalitatean aurrerapenak egiteko, eta azkenik proiektuaren helburua ere materialak eta tresnak sortzea zen neurrian, ezagutza hori hedatzea. Gure abiapuntua, proiektua hasi ginenean, nondik abiatzen ginen, ahozkoaren lanketari dagokionez. Eta, egia esateko ez ginen zerotik abiatzen, esan dut, bai, ikastetxe bietan, bazegoen praktika bat, ahozkoa lantzeko, kezka bat ere bazegoen, eta jarduera asko egiten ziren ikastetxean. Zailtasunak ere detekatatuta genituen, ezta? Batzutan, ahozkoa lantzeko oso zail egiten zaigu identifikatzea zer irakasten dugun. Zan nahi dut, matematikan igual argiago dago, batuketa, kenketa, biderketa, orden bat dago. Ahozkoan ze orden dago, ze erizpide behar ditugu, sekuentziatzeko eta edukiak mailakatzeko. Hor, zalantzak zeuden edo zailtasunak genituen. Bestalde, konturatzen ginen, ahozkoa lantzen genuenean, askotan
irudian agertzen dena gertatzen zela, ezta? Ahozkoa zela idatzitakoaren irakurgaldi bat. Hau da, oinarria beti zen idatziko testoa, eta gero idatziko testo hori irakurtzen zen, edo buruz ikasi eta bota. Ahozkoa beraria zelantzea zaila sortatzen zitzaigula. Bai, barkatu. Bueno, pues hori da, zailtasunak hor zeuden, ez da? Bueno, baina... Eta, bueno, praktika ikastetxetan praktika bat zegoen arren, praktika hori sistematizatzea eta marko komun baten beharra ere, genuela konturatu ginen. Epa. Bueno, orduan, lehenengo diagnostiko hau eginda, soziolinguistika klusterreko teknikariekin, irakasleekin elkarrizketak, egunerokoak begiratu, apur batekelako dinamika ikusi, formazio orokorra egin zen, formazio orokorra ez LH-en bakarrik, formazio orokorra klaustro osoan, tutoreak eta espezialistak barne, nolabait irizpideak partekatzeko, soziolinguistika klusterrak egin zuen materialen lehenengo diseinua, eta gero diseinu horiek implementatzeko, ja formazio txikiak antolatu ziren, gehienak edo mailaka, edo zikloka. Horren ostean, implementazioa, hau da, umeekin materialak frogatuta egin, hor ere grabazioak egiten ziren, baina ez bakarrik gureak, umeak grabatzen ditugu, haien ahozko jarduna hobetzeko gero, materialen azterketa egiten zen, eta horren ondorioz, materialean beharrezko egokitzapenak egiten ziren, eta prozesua berriro hasten zen. Proiektua 5 urtetan garatu da, ez da gauza txikia izan. 2017 ikasturtean lehenengo diagnostikoa egin genuen, eta lehen hezkuntzako 5. mailan sekuentzia didaktiko bat asmatu eta implementatu genuen. 2018an 6. mailan eta 5. mailan aritu ginen, eta 6. mailan ere bai, jakina. 2019an martxor arte 3. mailan, 2021an 2. maila ikusita zegoen ez genuen ezer egin, implementatu behar zenean gela konfinatuta, edo ikasleak edo badakizue, eta iazko ikasturtean orduan ja amaiera eman zitzaion ibilbide osoari, 2. eta lehenengo mailako materialak sortuta. 5 urte horietan, esan dezagun, 2 fase egon direla, ezta? Lehenengo fasean guazi ginen lehen hezkuntza 5. eta 6. mailetan, eta hor sekuentzia didaktikoen metodologia erabili genuen, badakizu sekuentzia didaktikoak disiplina artekoak dira, eta luzeak suertatzen dira, eta beko mailetara jisteko ordua heldu zenean konturatu ginen hori pizkat hobetu behar genuela, edo aldatu behar genuela. Oso luzeak suertatzen ziren sekuentzia didaktikoak, eta asko eragiten dute ahozko berbaldi kurrikularrean esan dezagun, eta esain beste oinarrizko berbaldietan, eta horiek beharrezkoak ziren batez ere lehenengo, eta 2. mailetan gure testu inguruan. Orduan, 2. fase batean, sekuentzia didaktiko horiek egokitu genituen, 5. eta 6. mailetakoak, eta hasi ginen hizkuntza errutinen metodologiarekin, lehenengo 2., 3. eta 4. mailarekin. Eta hori egingo dugu orain, azalduko dugu hizkuntza errutinak adibide bat lehenengo mailan, eta sekuentzia didaktikoak adibide bat 5. mailak, zuzenean nola egiten den umeekin. Hizkuntza rutinak lehenengo mailatik 4. mailara landuko ditugu, eta zer dira hizkuntza rutinak? Oinarrizko hizkuntza formak barneatzen laguntzen duen metodoa. Horretarako guk irakasleok erronka linguistiko batzuk jarri behar dizkiegu umei, eta horiek behin eta berriz errepikatzen barneratzen joango dira. Ez dugu ahaztu behar, Xabierrek esan bezala, gaudela ingurune erdaldun baten eta hizkuntzarekin zailtasunak dituztela. Beraz behar dute oinarrizko hizkuntza bat. Eta nola landuko ditugu hauek? Gakoa aldamiaje izango da, simplenetik hasiko gara, eta gero eta gauza konplexuagoak eta gehigarriak joango gara txertatzen. Bestetik, ahozkotasuna eta mintza praktika lantzen dugu, baina ikusi genuen behar bat zegoela. Orduan, mintza praktika jabetu egingo dugu. Irakasleok betaurrekoak jantzi eta eraman behar ditugu momentu oro, jakiteko non jarri fokoa eta zer eragin momentu bakoitzea. Eta esan bezala, errepikatzen joango dira hizkuntza rutina hauek. Orduan, hizkuntza erabili beharreko
egoera desberdinak sortu behar ditugu, eta umeentzat erakargarriak izango direnak, jolazak, haien bizipenak, hurbileko gaiak eta horrelakoak. Kokatzeko, nik lehenengo mailan aritu nintzen, minutu bat goizero hezkuntza rutinarekin, eta giro gozo eta lasai bat sortu behar genuen. Orduan horretarako kusinak jartzen genituen, musika jartzen genuen, eta kusinetan korro bat egiten genuen eta hor egoten ginen guztiok. Egunero 20 minutuz egoten ginen hau lan zen. Eta esan bezala, simplenetik hasi behar gara, beraz, lehenengo mailan bakarrik orainaldian arituko gara. Eta hori ikusten duzuen eskema da lehenengo mailako eskema. 3 azpigai ditu, hainbat jarduera, jolaz eta bar egingo ditugu, eta azpigai bakoitzaren amaieran egoera komunikatibo bat egongo da. Lehenengo mailaren helburua izango da kontaketa bat. Orduan, lehenengo azpigaiaren egoera komunikatiboa izango da argazki bat aurkeztea, hor gehiago lexikoa eta lantzen dute oinarrizkotik azteko, bigarrenean jazten dira kontaketarekin eta istorio bat ordenatu eta haiek kontatu beharko dute, eta azkenengo helburua izango zen amets bat kontatzea. Hasiko naiz lehenengo azpigaia azaltzen, hori bakarrik azalduko du, zuek ikusteko oinarrizkotik hasi behar garela. Hau da lehenengo azpigaien azkenengo egoera komunikatiba, haiek bereien argazki bat aurkeztea. Ikusten duzuen bezala ze argazkiak jarri genituen kortzo baten, eta gure apaindu genuen eta hor egon ziren ikasturte osoan zehar. Eta hor larrosaz dagoena da haien erronka linguistikoak. Gu horretan fokoa jarri behar dugu eta hori eragin. Orduan, lehenik eta bain, haiek eramango dute hori etzera jakiteko eta prestatzeko bereien argazkiarekin zer esango dute. Eta esan bezala, irakasleok betaurrekoa jantzita eraman behar ditugu momentu oro. Eta bermatu behar dugu esaldia amaitzen dutela. Eta zer egin dezakegu ez badute esaldia amaitzen. Eskatu aldiegu esaldia amaitzeko edo batzutan bakarrik esatearekin jolasten eta horrelako zer egiten, esaldia amaitzen dute eta jolasten ari da esaten dute. Eta azkenengo zera izango zain, taldeari galdetu zelan amaitu esaldi hori. Egia da, jarduera guztien hasieran beharko dutela gehiago gure laguntza, guk galderak formulatzea eta haiek erantzutea, edo baina denbora aurrera joan ahala gehiago isildu behar gara eta haiek baieneko izpenak egitea. Eta esan bezala oinarrizkotik hasiko gara. Orduan, hau izango izateke gure lehenengo jolas modukoa. Hordi larroz ez daukazu erronka linguistikoa, nolakoa da zer du jantzita eta zer egiten ari da, eta irudi sorta bat jarri genien, eta bikotek irten behar ziren, pertsonai bat aukeratu, eta informazio hori emon, besteak asmatzeko. Lehenik eta behin irakaslea eredu izango da, eta adibide bat erakutziko die, zelan esan behar duten, eta gero ere euskarri moduan ukiko dute arbelean jarri eta denbora guztian hizkuntza forma zehatzoiek. Eta zer egin aldugu euskaraz ez dakitenean hitzen bat. Guk eman beharrean zuzenean euskaraz hitza, bi aukera emango dizkiegu. Zer da, gorria edo berdea? Edo orain adibidez egunerokoarekin egiten dugu, zelan dago eguraldia gaur, eguzkitzu edo deitzu? Eta haiek erabakitzea zein den egokiena. Ez badakite aditza euskaraz esaten, esango diogu gaztelera esateko, jugar adibidez. Taldeari galdetuko diogu, jolastu, eta gero zertatuko dugu gure hizkuntza rutinan. Orduan zer egiten ari dira? Jolasten ari da. Eta naiz eta euskarazko hitza topatu, guztion artean pentsatuko dugu zelan esan genezaken hitz hori, hitz bera esan gabe. Adibidez, katua esan nahi dutela. Maskota bat, lanka duena, eta miau egiten duena. Haiek ere, baien estrategiak garatzen joateko. Eta nahi izan dizuet diapositiba hau jarri, hau izan izateke lehenengo mailako azken helburua. Orduan, ikusten duzuen bezala horretara heltzeko denbora antolatzaileak dauden, eta estalpen potoloago bat dagoen, horretara heltzeko oinarrizkotik hasi behar gara, oinarria sendotzeko eta hizkuntza erremintak edukitzeko eurek horrelako ekoizpen bat egiteko. Eta amaitzeko nahiko nuke zuei erakutzi nire esperientziaren hausnarketak, zelan bizi dudan, eta ikasleen aldetik ikusi dut ume guztiak aurrera egin dutela. Batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, baina guztiak egin dutela zehozera aurrera. Eta euskaraz gehiago zekitenak gustora ibili direla. Gero ere, sortu dugula euskarazko gune bat. Egia da nik lehenengo minututik esan niela, hor kusinetan bakarrik euskaraz arituko ginela, baina mantendu egin da. Eta bestetik motivazioa. Eta hori, lotuta dago ume guztiak aurrera egin dutenarekin. Azken finean,
sortu diegu nolabaiteko nahi edo beharra hizkuntza erabiltzeko, orduan haiek saiatzen ziren euskaraz aritzen eta gainera errutinak askotan errepikatzen genituenez, geratu egin zaizkie. Eta bestetik, irakaslearen aldetik, zailtasun moduan, betaurrekoa jantzita eramatea momentu oro hasieran gehien bat zaila egiten zen. Denbora guztian fokoa jartzen horretan, eta ez, batzutan ohituta gaude dena zuzentzeroa edo asko zuzentzera. Orduan, bakarrik fokoa jartzea horretan eta hori eragitea, hasieran ohitu arte, konplikatua izan zen. Eta gero bestetik denbora aldetik, azkenean 20 minutu dira egunero, eta ordutegiak ez daude antolatuta horretarako. Adibidez, ostegunetan bakarrik egin genuen arratzaldean. Eta arratzaldean umeak, lehenengo mailakoak kuzinetan geldirik egotea, zaila izaten zen. Eta bestetik oso lagungarria egin zait, ni ikastetxe honetara heldu nintzen, lehenengo mailara eta ingurune erraldun baten, orduan, pauta batzuk eukitzea, bidea markatuta eukitzea umeak laguntzeko, eta baita ere, formakuntza honek, niri estrategia zornitu nau, orduan, oso baliagarria izan da, eta oso atsegina ere ikusten duzulako ume guztiek saiatzen direla euskaraz egiten, nahiz eta kostatu, eta guztiak motibatuta egon direla. Bueno, espero dut hizkuntza errutenen funtsa ulertu izana, hau lehenengo mailatik laugarren mailara egongo dira lantzen, gero eta oinarri sendoago bat lortzen, gero ja sekuentzia didaktikoekin hasteko 5. eta 6. mailan. Eskerrik asko Ageda. Agedak esan duen bezala, 5. eta 6. maila sekuentzia didaktikoa garatzen ditugu. 5. maila ondoibide agentzia garatzen dugu, eta 6. mailan berriz zientzialearia gara proiektua. Batean ikasleak 5. mailan jartzen dira agentzia bidai baten paperean, orduan prestatu behar dute familientzako asteburu oso bat, eta bertan planifikazio bat egin behar dute. Adibidez Donostira, bestelako Gasteixera, bestelako lekutara, Euskal Herrian zehar, eta prestatu behar dute. Eta 6. mailan zientzialearia proiektuara ematen dugu aurrera, eta bertan laborategi, zientzialeari rol horretan sartu egiten dira, eta prestatzen dute pizka bat, aurkezpen bat, esperimentu bat eramaten dute hasieratik amaieraraino, eta komunitateri aurkezten diete. Bi proiektuak superdesberdinak dira, bi sekuentzia didaktikoa ditu nahi duzen moduan, superdesberdinak dira, gai aldetik, baina struktura aldetik nahiko berdinak dira, garatzen dugun momentuan. Horregatik, biak sakondu baino, batean bakarrik sartuko naiz, ondo bidaia agentzia, eta komentatuko dizuet bizka bat esperientzia pertsonalean baselan bizi dudan, eta eremun pertsonalean bizka bat nola bideratzen dugun proiektu hau. Esan bezala, helburu komunikatibo bat daukagu, asmo bat, bai? Horra, joan bargara, kasu honetan ikastolako familiei asteburu batean bidai bat planifikatu behar diegu, eta horretarako lehengo eta behin egin behar duguna da testu inguru komunikatibo bat berotu, egoera komunikatibo bat berotu. Horretarako, urte desberdinetan egin dugu forma desberdinez, klusterrekoak bidaltzen zuten WhatsApp audio bat, bazan ez behitu egin dezakezu hau ikastolan, bidaia agentzia batetik gatoz, egin dezakezu hau, grabatu eta gero guri bidaltzen dizkiguzue, zabaltzeko, eta beste urte batzuetan egin dugu pizka bat gertuago, zuzendaritzatik bideratu dugu gutun baten moduan, edo bebai hanpatik. Zein da kontua? Kontua ez da batez ere helburu komunikatiboa jakitea, baizik eta pizka bat testuinguru hori girotzea. Eta batez ere ikasleek jakin behar dute komunitate baten partaide direla eta daukatela zer egin bat, balio dutela, zer funtsezkoa egingo dutela kasu honetan familientzako. Eta hori behar bada irakasle moduan bada gauzarik zailenetarikoa. Nola ikasleen interes hori, jakin hori, lan egiteko hori piztea, eta batez ere denbora mantentzea. Eta hori, arranke hori, kristona kostatzen zaigu. Behin hori eginda, helburu komunikatiboa jakinda, hau da, bidei batzuk planifikatu behar ditugu, eta aurrera eraman behar ditugu, taldekatzeak egiten ditugu, 4-5 pertsonekin, eta aukeratzen dute Euskal Herriko lekuren bat. Behin hori eginda,
hasiko gara eta azten gara aurretestua egiten. Horretarako esaten dugu, ze formatutan egin nahi duzu? Triptiko bat, izan daiteke aurkezpen bat, izan daiteke bideo grabaketa bat, eta guztiek esaten dute beti bideo grabatik, eta hauek ja TikTokarekin eta lakoekin badoa zuzenean. Orduan, esan dugu ondo, bideo grabaketak egin dugu, bertan aurkeztuko duzu edana, eta ja, lehenengo gauza esaten dizutena da, Xabi, non dago kamera? Ostras. Hasiko gara pizka bat, badakizu zer esango duzuen, bilatu duzu informazioa lekuaren inguruan, eta du, ez, jo, behar bada egiten dugu gidoieren bat, zirriborroen bat, zer esango dugunarekin, eta pizka bat, momentu horretan, hasten dira lanean horrekin. Hau, aste batzuk behar dituzte informazioa bat eratzeko, biltzeko eta aurkezpenak prestatzeko. Behin hori eginda, bide aurkezpenak egiten ditugu, eta esaten dute, perfecto, ja, amaituta, bagoaz, ja, amaitu dugu lana, familientzako, eta listo, eta esaten dugu. Behar bada, begiratu ditugu bideoak zelakoak diren, zelan egin duzuen, eta egiten dugu aurretestu bideograbaketa horien analisi bat. Eta hor hasten dira behatzen, hilea ez aiton datera, batzuk prakarekin, eta, zentratu pizka bat, hauskotasunean zelan egin duzuen, batzuk, zelotza, horrela egin dut haintzarto, eta oso polita da, batez ere hortik ikusten ditugulako pizka bat, zentzuk izan dituzten alguneak, akatsak, baina ere, bai hobekuntza alderdiak, aukerak. Eta horrekin batera, egiten dugu alako autobalazioko balazio bat, hausnartzen dute pizka bat zelan egin dezaketen hobeto, eta hortik abiatzen gara, eta oso prozesu luzea da, oso neketsua da. Eta bai dela gogorra, irakasleen partetik, baina bai ere oso polita da. Zergatik, ateratzen dira kontu pilo bat hobetzeko oso prozesu luzea da, sarrerak haien burua ez dut aurkezten, ez dut ezaten zein den bideoan helburua, gero komunikazio ezberbala horrela daude, bideoan ez dut eskuak mugitzen, ahozko registroa ere idatzizkoaren parekoa egiten dute, ez dut ikusten ezaugarri propioak dituela, eta gero koherentzako ezioa arazo pilo daude, erakargarritasuna, amaiera ondo amaitu, baina hau egiteko kristona da, osotasunan ezin da landu, eta oso prozesu luzea da. Parte batzuk ikusten ditugu, behar bada zelan hobetu daiteken, eta horrelaterako hausnarketa pilo bat egiten dugu, elkar truke pilo bat, ereduak jartzen ditugu, hausnarketak ere, eta horretan, momentu batzuk oso latzak dira, oso prozesu luzea da, esaten dute, gidoi aldatu eta 12-13 aldiz, gehiago gehiago gertu behar dut. Eta orduan oso nesketsua da, baina polita ere, zergatik. Eratzen da geran giro bat, elkar trukatzeko, iritziak emateko, bestei laguntzeko, talde batek esaten die besteari, behitu hau sartu dezakezu, horrela egin dezakezu, eta oso polita da. Egia esan ere, prozesu honetan zehar, beste ere eduki batzuk lantzen dira, eduki, jakintza orain kompetentzia espezifiko esakin nola deitu, baina geografia lantzen da, erriebe elementuak, matematika, abiadura, nola goazen, garraioak, pilo bat elementu daude, zabik izan duen disiplinen arteko tasun hori, pilo bat lantzen da. Eta, azkenik, hilabete batzuk pasata, hau 2-3 hilabeteko kriston lana da, amaitzen dugu pizka bat azkeneko gidoiarekin egiten ditugu entzegu pilo, bagoaz hobetzen, 3 hilabete horietan zehar, eta azkenengo, bideo aurkezpena egiten dute. Zein da gakoa, hasierako bideoan, hasieraken grabatu duten bideo horretan, gure eskuhartzea oso minimoa. Zertatzen da, 2-3 hilabete horietan zehar, gure eskuhartzea egiten ditugun estruktura, eduki aldetik moldaketak, pilo bat dira. Eta ere, balio zai ez bakarrik, egin dugun proiektuan gauzatzeko, baizik eta beste proiekturen bat egiten badadugu ikasturtean zehar, edo 6. mailan zehar, ja, estruktura joek hartzen dituzte, gidoiak hasten dira egiten, bai zientziazterako, bai bideo liburu baten aurkezpenerako, bai bestelako aurkezpenetarako. Eta orain Xabik, azkenengo ondorio batzuk botako dizkizue. Bueno, pues, non gaude momentu honetan, nora iritsi gara. Bueno, pues, hasieran esan bezala, lehen hezkuntzan kokatzen da proiektua, eta esan dezakegu une honetan lehen hezkuntzako ibilbidea osatuta dagoela. Lehenengo eta bigarren mailan
oinarrizko kontaketa eta deskribapena da ardatza, eta bi hizkuntza rutina daude, lehenengo mailan minutu bat goizeroa gedak azaldu duena, eta gure gela kutsuna, antzekoa, baina, gelan hornitu behar dute bere objektu ekutunekin, 3 eta 4 mailan oinarria da eskintzen deskribapena eta kontaketa, eta hor 3 mailan solaz jolas eta 4 mailan bizitzako pasadizoak eta bihurrikeriak, prozedura antzekoa da, lehenengo eta 2 mailan egiten denaren antzekoa, eta 5 eta 6 mailan, orain Sabik azaldu behar dituen sekuentzia didaktiko biak. Guk prozesu honetan atera ditugun ondorioak, eta lehenengoa, eta da, efektibamente, ahozko gaitasuna hobetu egin dela. Hau da, diskursoak aberatsagoak dira, konparatzen baldin baditugu aurre testuak ondo testuekin, lexikoa handiagoa da, zuzenagoak dira, konektoreak aberatsagoak dira, hau da, kompetentzia hobetu da. Eta garatu dituzte estrategiak, hau da, haien arteko autozuzenketak, fokoa jartzea ere esaten duzun horretan, hau da, badude estrategia metalinguistiko batzuk, edo kultura bat horren inguruan sortu egin dela. Eta gero, gure testu inguruan oso garrantzitsua dena, komunikatzeko beharra sentitu dute euskeraz, ahoz sortu dute, eta batez ere, hizkuntzarekin jolastu eta gozatu egin dute. Euskararekiko atxikimendua ere, handitu egin da. Irakaslentzat ere garrantzitsua izan da, une honetan lehen hezkuntza osoan zehar, modu graduatuan eta sistematikoan, prozedura bat ezagu dugulako ikastetxean. Eta agedak lehen esan bezala, tresnak, materialak eskuratu dituzten neurrian, aldundu ere egin dira, ahozko lanketari dagokionez. Eta ikastetxeen mailan ere, lehen hezkuntzan zentratu bagara ere, honek edatxe prozesu bat ere ukidu, haur hezkuntzan betidanik landu dira egutinak, baina honek lagundu du ere, betaurrekoa jasten irakasleen kasuan, eta egutina horiek berraztertzeko proiektuan gaude, eta segurazki, aurten horretan arituko gara, buru belarri, eta proiektua zabalduko da ikastetxe osoa beti gora. Eta ekarri duena da, ahozkoaren lanketan sistematizazio bat, eta garrantzitsuagoa dena, marko komun bat daukagu ikastetxean, danok aritzeko ikastetxe osoan. Laburbilduz, lehen aipatu da, lehenengo ponentzian edo bigarrenean aipatu da, mintzatze hutsak ez du bermatzen ahozko komunikazioan kompetentziagoak ikasleak izatea. Hitz-egiteagatik ez du bermatzen ahozko hizkuntza hobetzen denik. Mitza praktika bai, baina mitza praktika beti jabetua izan behar da. Jakin behar dugu, umeek hitz egiten dutenean, zer daukagun guk fokoan, eta zer landuko dugun. Eta horretarako, ikaste esperientziak sortu behar dira. Hau da, kogoan jartzea, asteburua kontatzeko ondo dago, baldin eta lehenago argi baldin badaukazu zer egingo den. Horretan, zein den zure helburu komunikatiboa eta zer landuko duzun. Eta, horretarako lagundu digo berbalapiko, lanketa sistematikoa egiteko, erronka linguistikoak modu graduatuan aldamiatzeko, eta irakasleak alduntzeko guretzat oso proiektu. Aberazgarri izan da, eta uste dut zabaldu egingo dela, departamentoaren ideia uste dut hori dela. Eta lehen ere aipatu da, baina gure testu inguruan, eta gure testu ingurua Euskal Herriko leku askotakoa bezalakoa da, eskola da hizkuntza referente bakarra. Gure ikasleek 180ean edo 185ean euskara bakarrik entzuten dute eta praktikatzeko aukera daukate eskolan. Beraz, euskararen betaurrekoak ezin ditugu inoiz kendu, naiz eta bombardeatu beste mila gauzekin. Eta maitzeko, eskerrak eman, 5 urte hauetan ikastetxe bietako irakasle guztieik, kriston lana egin dutelako. Soziolinguistika kulturako aholkularia izan da Olatze Bengoetxea eta kriston lana eman digu, orduan berari ere eskerrak, eta zuei baita ere, arreta arengatik. Xavier Cabo de Villa eta Xavier Villanueva, Muskizko ikastolakoak Ageda Larrazabal, Montegi, Barakaldotik. Eta orain zuen txanda da. Ikaste esperientzia, Berroalapiko den ikaste esperientzia honi buruzko osnarketarik edo galderarik bazen dute.
puntuak ematen hasi behar dugun, eskolan bezala, azkenean. En fin. Bueno, agera, nik zuretzat daukat galdera bat. Tokatu nintzaizu. Beta horreko ez hitz egin duzue, baina zu aritu zara nagusiki, agian txikiena dauzkazulako inguruan, eta beta horreko bereziagoak edo berezituagoak behar dituzte, ez? Gertatzen dena da, normalean aurrezkuntzan, euskara maila oso desberdineko, Barakaldoko egoera konkreta ez dakinik, baina euskara maila oso desberdineko aurrak iritsi dakizkizukela, ez da? Batzu jakingo dute euskaraz etxetiak kartelako eta ala bizi dira, eta beste batzuk aldiz normalean gaztelaniaz, beste hizkuntzaren batean biziko dira, ez da, gure gero eta anitzagoa den gure artean, ez da? Zein hizkuntza dakarten, dakargun etxetik, ez? Jolasa da, jolasa euskaraz gertatzen da, baina jolas horretan aritzeko erraztasun handia dauka dagoeneko euskara badaukanak. Euskara ez daukanak, nola baitere, bestelako ahalegin bat egin behar du, edo hain txikia direnean, eta nik 3 hor dauzka, eta bak izertan umea distraitza, nola baita esatearen, edo deskonektatzea, zo esaten aritzen zaizkion hartatik, hori nola lortzen da, ez? Aur batek etxi dezake, jolas horretan ez badu bere burua oso barruan ikusten, ez? Euskara daukana barruan dago hasieratik, beste ordea bestelako ahalegin bat egin behar dute, ez? Bai, baina sortu dugunez, nolabaiteko giro gozo bat guztiok euskaraz arituko garela, elkar laguntzen dira, eta oso markatuta dagoenez momentu ero zer esan behar duten, orduan, jazan dut, hasieran guk gehiago lagundu behar diegula, igual, erantzun eman batzutan, edo taldeari galdetu, edo apur bat gehiago lagundu. Baina gero ja, askotan errepikatzen diren ez errutina berdinak, badoaz barreneratzen eta badoaz haiek ere, konfiantza gehiagorekin, hitz egiten, adierazten esan nahi dutena, eta egia da, noski, zailtasun gehiago dituztenak, ziera baten daudera lotza gehiagorekin, edo kostatzen zaiela gehiago, baina purka, azkenean prozesu guztian zehar, askotan eta askotan, errepikatzen dugunez, guztiak egin dute aurrera, eta azkenean, adibidez, lehenengo jolaza aurkeztu duana, lehenengo jolaza dena, bikoteka irtetzen ziren, bikoteak pentsututa zeuden, bateak euskeraz gehiago zekiena, besteak apur egitziago, baien artean ere elkar laguntzeko orduan. Eroso ikusi ditut, egia zen, eta motibatuta bai. Jarraituko dute, zuen galderaren batean zain. Xabier gaipatu dute irakaslei begira ere, irakasleak zareten ez ez. Komunikazioaren esparruan, ahozkotasunean eta gaitasun horietan, noiz da irakasle bat ona? Ze hausnarketa egiten duzue horren arira, ez? Alegia, zein da helburua, ez? Hori nire abokatuaren aurrean bakarrik esango dut. Inoiz ez. Horren behiz izan txarra. Bueno. Edo beste modu batez esan da, danok gara irakasle honak, baina danok daukago zer ikasi eta zer hobetu. Baina, bueno, egia da ahozkoari dagokionez, gu saiatzen gara, agerak aipatu duena, hau da, giro, lasaia, giro, gozoa, azken batez, beti entzuten dugu, ikastolako atetik kanpora ikasle batek esaten dizu jaz nago baguan, orain erderaz egingo dut, esan nahi dut, zergatik egin nahi du erderaz. Ze atxikimendu dauka euskararekiko, bakarrik sabik agintzen diolako biderketak euskaraz egin behar dituela, bueno, gu saiatzen gara batez ere lehenengo mailetan, hori afektibidadez jazten, ez? Esan nahi dut, bigarren mailan gela kutsuna egiten dugunean, hau da, ikaslei esaten zaienean bere etxeko edo beraientzako objektu kutsunena ekartzeko klasera horrekin gela apainduko dutelako, baina saldu behar diete beste zein den objektu hori, umea pozez txoratuta dago, esan nahi dut, kontatzen bere dinosaurio txikia berdea da, nire oean daukat, esan nahi dut, hori kontatzen pozik dago, eta argi dago, bigarren mailan eta gure inguruan, umeak esango du, dago horria, du hankalau, bueno, alakoak esango ditu, esango du, gero badaukago denbora hor esku hartzea egiteko, eta egia da maieran, segurazki beste kotxe batek harriko du, eta ja esango du, gorria da, eta lau gurpil ditu. Bueno, hori da gure lan, eta hori da gure esku hartzea. Hori lortzen duen irakaslea, oso nada. Zuen txanda da horrein? Nik bi egin ditut,
32 saiotan banatuta dago, eta jolas bakoitzean ez da ikasle guztiak pasatzen dira jolasetik, baina egun soltetan, azkenean 20 minutu dira. Abestia jarri, kusinetan jarri, eta jolasa egunean 3 bikotek egiten dute, edo 3 argazki erakusketa, orduan, luzea da, egunero egin beharreko gauza bat da. Ba, 32 astez egon ginen, baina egia ez da, nointze bertan ez daki 32 astez. Saio. 32 saioz, parkatu, 32 saioz, bai. Ez, jolas askoz gehiago egin ditugu, igual, bueno, jartzen baldin badugu eskema. Azpigai bakoitzean, hainbat jarduera, jolas eta daude, gero azkenengo egoera komunikatibora heltzeko. Orduan, jolas horietan zehar, askotan errepikatzen dira, hezkuntza forma berdintzuak. Bigarren jolasa adibidez zen, etzea, nolakoa da kanpotik eta zer du barrutik. Azkenean, gauzak errepikatzen doaz, gero azkenengo egoera komunikatibora heltzeko. Nik Xabierri gauza bera aldetu nahi nion, kontatzen dizen denboran edo bitartean hori sortu zaidalako, ez? Hain disiplina anitzetako ikasgaiak edo irakasgaiak eman diezazkiukenez, esaterako Bideia Agentziaren joko horrek, hala esango dugu, proposamen horrek, hori zema denboran garatzen da, hori eguneroko gauza bada, ze? Azkenean elkartu behar dituzu irakasgai desberdinak, Muskizko ikastolan hasi gara ikusten baduzu ordutegia, ez dago matematika, ez dago zientzia, ez dago hizkuntzarik, betez ere egiten dugu proiektuka, horrela agertzen da proiektua, eta bertan eramaten dugu dana. Azkenean, hartzen baduzu bidei planifikazio bat, daukazu matematikan lantzeko distantziak, dituzu diru kantitateak, eta azkenean proiektu ireki bat da. Orduan, hasi gaitezke hemendik, ikusten badugu ez dola aurrera, zean aiatzen gara beste modu batean egiten, eta hori da azkenean politena, daukasuna ere askatasun bat erabakitzeko nondik joan ere. Nik uste dut hori ere oso polita dela. Bai, gutxi gora bere hiruko bat, batzutan gehiago, beste batzutan gutxiago, beste batean ikusten duzu ikasleek interes hori lan egiteko prestatuzun hori galdu dela, eta esatuzu behar bada itxi behar dugu proiektua. Amaitu behar dugu eta beste kontu batera mugitu. Orduan, azkenan moldatu dugu zaitezke, egoerera. Gutasunez, nire ez jakegintasunekin dago galdera dira. Zure izena galdetu behar dizuz, Inma. Inma, datorren urterako. Mikrofona Inmari bezez. Txoin bezez. Izango litzateke, liburu badeko JJ Bergarak deitzen duena Aprendo porque quiero. Eta primeran dago holan proiektuka lan egiteko. Eta berak esaten duen lehenengo gauza da, ez garela kurrikuluna lehenengo ukibiar. Baizik eta ikasleen jakin naia. Eta ikasleen jakin naiatik hasita, gero bilatu behar dugu ze loturak euki aldituzten jakin nahi horiek kurrikulunarekin. Eta orduan lortzen dena da ikasleen motivazioa mantentzea eta aurrera egitea. Bai, gomendatu egiten dutzuet liburu hori zoragarria daleko. Besterik, gainontzean, beste Xabier Pareari eta Ageari eskerrak emanaz, eskerrik asko. Ikastola eta Errontegi, eta Kabal Ikastetxe bat. Berbala piko.